Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7:20 diren honetan, Larrartek eta Kapellanek Zabaleta eta Erasunen aurka Antiguako torneoan jokatu duten binakako emakumezkoen lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Zabaletak eta Erasunek irabazi dute 22 eta 21 emaitzarekin, eta honen bestez Leitzarra eta Zizurkildarra izango dira larunbateko final horretan. Partidak gauza asko izan ditu, emozioa batez ere, baina gauza eder asko ere ikusi ahal izan ditugu. Jada finalerdiak ziren, horrek esan nahi du lau bikote direla eta lautik bi bikote oso honek jokatu dutela norgehiagoka, eta hasieratik batez ere iruditzen zait hasieran gako nagusi bat egon dela, ez? Eta batez ere naiz eta Andrea Kapellanek atzeko kuadro horietan dominatu duen, apur bat bizkarra ere erakutsi dio gehienetan Itxaso Erasuni, baina aurrean Goiuri Zabaletak batetik pilota beti bezala oso ongi mugitu du, bai Txokora bai Zabalera eta Mikel Larrarte askotan defentsan egotera behartu du, baina egia da Miren Larrartek ere naiz eta askotan ez galdu ez dituela behar bada eduki dituen aukera batzuk ongi aprobetxatu, ez? Eta hor gako nagusi bat egon da horregatik, 10-3 aurreratu dira, esan bezala Goiuri Zabaleta oso ongi jokatzen ikusi dugu, baina Miren Larrarteri pixka bat kosta egin zaio, gainera pilota garbi batzuk ere txapapera bota ditu, horrek askotan gero norgehiagokan zehar konfiantzari eta dagokionez eragina izaten du konfiantzaren aldetik, eta gerora partida erabat aldatu da. Andrea Kapellanek esan dugu hasieran partidan dominatu duela, baina gerora geixeago dominatzen hasi da, pixkanaka asentatu da, altuera gehiago bilatzen zuen, kolpe luzeagokoa da Itxaso Erasun baino Kapellan, eta erakutsi du hori, baina Erasunek bikain erantzun dio, oso ongi aritu da Zizurkildarra atzeko kuadro horietan, eta gero Miren Larrartek bai beste itxura bat eman duela, batez ere Andrea Kapellan gehiago ematen hasi denean, hor partidan konfiantza gehiago hartzen hasi da, eta horren ondorioz 11 eta 12 ere aurreratu dira, partzial handi xamarra egin ahal izan dute, egia da Antiguoko torneoan partzial horiek egitea nahiko ohikoa dela, partidak normalean berdinduak joaten dira, naiz eta pilotari batzuk nahiko atzetik edo bikote bat atzetik joan gero buelta ere askotan ematen dio markagailuari, eta hori guztia kontuan hartuta Miren Larrartek maila asko igo du, ezker gantxoz eta dejadaz eta tanto dezente amaitu ditu, eta hor urdinek buruari eutsi behar izan diote, oso ongi eutsi diote, gero berriz ere abantaila hartu dute, 15 eta 11, 15 berdindu dute gero gorriek, eta 15 eta 11ko horretan esango dugu Miren Larrartek berriz ere beste pilota bat galdu du, garbia, eta hor gero Goiuri Zabaleta eta Itxaso Erasuni horrek lasaitasun bat ere, beste lasaitasun bat eman diela, hau da, bazetozten, baina beste tanto hori egin, eta jada bi tanturen aldea, eta sakea eduki izateak beti beste lasaitasun bat ematen dizu, eta hori gertatu zaio bikote urdinari. Gerora, 18 eta 17 ipini dira lehen da biziko aldiz aurretik Larrarte eta Kapellan, eta gero jada hor erabat alternatzen joan dira, zein joan aurretik, azkenerako 21 eta 20 ipini dira Goiuri Zabaleta eta Erasun aurretik, baina gero Goiurik beste pilota garbi bat galdu du, eta Andrea Kapellanek galdu du azken pilotaka da, eta horren ondorioz Zabaleta eta Erasun izango dira Antiguako finalean, larun batean izango diren lehen bi pilotariak. Hauxe beraz esan beharrekoa, orain jokatuko da hurrengo norgehiagoka, horren analisia ere izango duzue hemen, bitartean ongi izan, agur.